Markel Elortzak Palestinaren historia 19. mendearen amaieratik gaur egunera arte ulertzeko 10 gako bildu ditu Olibondoaren herria liburuan. Helburua gatazka ulertzeko tresnak eskaintzea izan da. Desinformazioaren aurrean ikuspegi historiko sendo bat eraikitzea eta pentsamendu kritikoa sustatzea. Gatazka honek 10 hamarkadak daramatza eta nire intentzioa zen irakurleak ulertu ahal izatea nondik datorren guzti hau, eta 10 gakoren bitartez, 10 kapitulu horietan aipu historiko batekin, Maitane Azurmendiren ilustrazio batekin, horrek gerturatzen gaitu askoz ere erraxagoan, liburua ez dago banatuta 10 kapitulotan dago, baina ez da kronologikoki doan liburu bat, baizik eta 10 gako horien bitartez joango gara gatazka hau hobeto ulertzen. Alde batetik lehenengoa ere garrantzitsua da, azkenean hau auzi kolonial bat delako, eta sionismoa kolonialismo mota bat dela azaltzen dut, baita ere ezberdintasun hori sionismoa eta judaismoaren artekoa, hori ere oso garrantzitsua dela, askotan ere erabiltzen dutelako sionistek beraien aurka egiten denean, esate dute hori antisemitismoa dela, ez? Aitzakia hori erabiltzen dute, orduan banaketa hori egitea judaismo eta sionismoaren artean ere funtsezkoa da. Zuk aipatu bezala baita ere Britainiarren konplizitatea, Britainiarren mandatu izan zelako Palestina lehenengo eta bigarren mundu gerra bitartean. Baita ere Nakba ulertu behar dugu, Nakba 1948 urtean, Nakba hitzak arabieraz desastre esan nahi du, eta azaltzen da nola Palestinarrentzat desastre bat izan zen, 750.000 palestinar baino gehiago kanporatuak izan zirelako, eta kontatzeu nola izan zen hori, ez? Hori sionisteko sondo prestatuta zeukaten plan bat izan zelako, eta ez zela bapateko zeozer izan, ez? Baita ere, bilakaera, gatazkaren nazioarteko bilakaera nolakoa izan dena azaltzen dut, errefuxiatuen afera lehen aurkezpenean esan dudan bezala, gainera kapitulo hori niretzat oso berezia Jaguari familiaren bitartez eman delako, eta gero amaieran ere hausnarketa bat egiten zein izango den etorkizuneko Palestina, ez? Jakin min hori nik askoz ere atzerago baneukan, ez? Azkenean nik gaztetatik jaso dute bai Palestina, bai Mendebaldeko Sahara bezalako bidegabekerien jakin min hori, ez? Eta pentsa, nik masterra egin nuenean, historia garaikideko masterra, ikerketa horren inguruko egin nuen, eta hori duela desente urte izan zen, ez? 2023 baino askoz lehenago. Orduan, lehenengo ikerketa bat egin nuen duela denbora, ez? Orduan, hornik baneukan lanketa bat egin da, ez? Liburu hau ez da egun batetik bestera atera, ez? Hor baneukan hor lanketa bat, gero gertatzen dena da, genozidioa hasi zenetik, nik lehen esan duan bezala pasatu gara, garbiketa etniko batetik edo etengabeko nakba batetik genozidio batera pasatu gara. Eta orduan hor bai ikusi nuen behar hori euskaraz gaiaren inguruan hitz egiteko, ez? Orduan baneukan ez lanketa bat, zen lanketa esango dugu akademiko bat, oso konkretua hori zen bat ere erakargarria liburu batean jartzeko, ez? Eta horregatik pentsatu nuen, nola azaldu dezaket, era erraz batean, mundu guztiarentzat ulerte erreza izan dadin Palestinako gatazkaren jatorria zein den eta bilakaera bera ere, ez? Eta orduan ja, hortik aurrera bai hasi nintzela liburuari forma ematen. Gure aurrak ere badira sortu zen genozidioa hasi zenean, 2023ko urrian, ni irakasle naiz Gasteizko Zabalganako Institutuan, bertan elkartasune egun bat martxan jarri genuen, eta konturatu ginen auzoko beste eskola batzuetan ere antzerako dinamikak martxan jarri zituztela genozidioa salatzeko, ez? Orduan, hor hasi ginen auzoan hasi zen zeo zer, Gasteiz osotik edatu zen, eta gero aurrerago konturatu ginen, gu ez ginen konturatu, Bilbon konturatu ziren, izen berdinarekin antzeko dinamika bat martxan jarri zutela. Orduan, haiek gurekin jarri ziren harremanetan, eta erabaki genuen elkarrekin, esan dezakegu borroka hori aurrera eramatea, ez? Gizarteratzea arazo hori, beti ere, esango dugu, fokoa edo aurrengan jartzen. Eta horregatik deitzen da, gure aurrak ere badira, guk gure aur ere sentitzen ditugulako, ez? Palestinar aurrak gureak direlako, eta palestinar gurasoak
gure anaia arrebak moduan ere sentitzen ditugulako. Orduan, Gasteiztik Bilbora edo Bilbotik Gasteizera eta gero lortu dugu hori zabaltzea Euskal Herri osora, ez? Eta egia esan, zoriontzekoa da, Euskal gizartea zoriontzekoa da, aurrera ematen ari den mobilizazio guztiarengatik, naiz eta azken aldian bigarren maila batera pasa den, tamalez, eta hezkuntza komunitateak eman duen erantzunagatik, ez? Hor, argi gelditu da Euskal Herria elkartasun herri bat dela, eta bide horretatik jarraitu behar dugu, eta esan dudan bezala orain bigarren maila batean gelditu den momentu honetan, inoiz baino garrantzitsuagoa da, gatazka hau gizarteratzea, eta ez dezagun ahaztu, Israelek jarraitzen duela Gaza bombardeatzen, Israelek jarraitzen duela Cisjordania kolonizatzen, eta beraien helburua eretz Israel edo Israel handia eratzea dela, palestinar guztiak kanporatzea, eta hori ez dira orain hasi esaten. Liburuan azaltzen duen bezala, hori hasi ziren hasieratik. Izen bat ere bat dauka, beraien Dalet planak, Israeleko estatua eratzeko plan bat zen, eta oso makiabelikoa, beraiek argi zeukaten hori gauzatu ahal izateko edo zer zilegi zela beraientzat. 750.000 palestinar kanporatzea ere. Horregatik esan nahi dudana da, manuala pixkat horren inguruan, baina honekin esan nahi dudana da, inoiz baino garrantzitsuagoa dela, segi dezagun Palestinaren inguruan hitz egiten. Eta segi dezagun, honen inguruan hitz egiten liburuaren bitartez, Olibondoaren herriaren bitartez.